Gernika udalak Tailleres de Gernikan kokatuta dagoen bunkerra berreskuratu egingo du. Udalaren hitzetan Pasilekukoarekin eta Astrakoarekin batera balioan jarri nahi da babeslekua, bizitagarri bilakatzea da helburua eta memoria historikoan sakontzea. 22 metro luze ditu babeslekuak, postzabaleran zabaleran eta hormigoizko metrokolo dira duen paretak osatzen du egoera eskasian dago eta apirilaren hogeta zeirako prestegotea espero du Gernika Lumoko udalak eta bertan barruan mila bat zerunda urteko argazkiak izango ditu. Gogoratu gainera Gernika Lumoko udalak astra eta taierez de Gernika arteko bidea konponduko duela, zabaldu egingo du bidea 2 bi metrotar arte, eunde irurok 6 metroko tartean eta soladura ere hobetu egingo da. Gainera, taierez de Gernikan bertan dagoen pareta ere egokitu egingo da autoak bertatik pasatzerakoan ba, gidariek hobeto ikusi desaten. Guztira, eunda berrok eta 2 mila sortzire eunda berro inbertzioa burutuko du gune honetan Gernika Lumoko Udalak.